Eta azken asteetan esaten ari gara Espainiar hauteskundeen aurrerapenak, ez direla krisi horri estatuak eta regimenak daukan krisi horri aurre egiteko, baizik eta krisi horren sintoma bat besterik ez direla, eta guk horrela ikusten dugu. Sintoma horiek agerikoak dira, eta beraz gure usteetan sintoma horiek agerikoak izan da, guk apustu bat egin dugu, eta apustu izan du da, koiuntura historiko zehatz honetan, lehenik eta behin, zeintzuk izan daitezken estenatokiak aztertu. Eta batzutan aipatu izan ditugu, zeintzuk diren guretzat datozen hilabetetan Espainiar Estatuan egon daitezken estenatokiak. Lehen estenatokia kontrarreformaren estenatokia da, eta atzo entzundako adierazpenok argi eta garbi uzten dute zertaz hitz egiten ari garan. Eta beraz, oso agerikoa da zein dan kontrarreforma planteatzen duen gobernu programa. Atzo, beraiek esplizitatu zuten berriz ere, eta beraz ez dago gehiagotan sakontzerik. Hori da, benetan, Espainiar Estatuan estrukturalki dagoen evoluziorako asmoa eta borondatea. Bloke reakzionario bat badago kontrarreforma bat egiteko. Eta kontrarreforma hori zertan datzan, atzo ere oso ongi esplikatu zuten batzuk eta bestek. Horren aurrean badago beste sektore politiko bat, guretzat tankredismo politikoan kokatu egiten dena, beste toki batetara begiratzen duena, eta esaten duena hauek planteatzen dituzten gauza batzu legalki eta teknikoki ezinezkoak izango direla. Baina norbaitek pentsatzen du benetan kontrarreformakoek agintzen baldin badute oztopo tekniko eta juridikoak dituztela egiteko nahi dutena. Zeretamen azpian dagoena da, eta honekin lotzen dut autogobernuaren inguruan lortutako akordioa. Gure herriak estatuarekin harremana aldatzen ez duen bitartean, beraiek agintzen dute. Eta beraiek nahi dutena egiten dute. Eta guretzat, bai alderdi sozialistak eta bai Euskal Alderdi Jeltzaleak tankredismo politiko horretan daude. Pentsatuz, gauzak ezin daitezkela teknikoki egin. Dakigunean, egiteko borondatea eta indarra baldin badute, egingo dutela. Eta hirugarrenik, guk aldiz, esaten ari gara, badagola aurre egiteko. Aukera bat, aurrera eginez. Aurre egin, aurrera egiteko. Eta horrek ezker soberanistak ordezkatzen duen autua dela. Eta horregatik gaude pozik, bestea beste, beste gunean, argi eta garbi adierazi genuelako, bai gu, bai Kataluniako, bai Asturiaseko, bai Kanariako, bai Galiziako ezker independentistekin, aurre egingo diogula egoerari, aurre egiteko. Eta jendeari esaten dioguna da, egoera historiko honetan horrela jokatu behar dela, zeratik batuta jokatu behar da, batasunetik eta gutxieneko programa bat defendatuz jokatu behar dela. Tankredismotik haratago, aurre egin, aurrera egiteko. Eta zentzu horretan, guk badaukagu itun bat, beste indar soberanistekin, egoerari aurre egin, aurrera egiteko. Eta zer esaten ari gatzaio jendeari? Gu asko izan nahi dugu eta asko izango gera, diputatu eta senadore asko nahi ditugu eta asko izango dira, zertarako? Determinanteak izateko. Determinanteak izateko. Eta destinoak, ero Espainiar Estatuko krisiak, ba nola baitere estenatoke hori aurreratu egin du. Eta orduan, momentu honetan, esan dezakegu, diputazio iraunkorrean gure botoa erabakikorra dela. Eta beraz, guk boto batekin erabakikorra gera, eta beraz, determinantea gera. Hori horrela da, eta bihar horrela ikusiko da. Eta orduan guk jendeari esaten dioguna da, zer gertatzen da Euskal Herria Bildu determinantea denean, ero bere botoa erabakikorra denean. Ba, gauza batzuk gertatzen dira. Adibidez, hiru probintzietako legebiltzarrean, gu beharrezkoa ginenean, autogobernu ponentzian, ba nola baiteko, akordio zabal eta sendo bat lortu dela. Gu beharrezkoa ginenean aurrekontuen eztabaidan, guk mai gainean jartzen genituela, pensionisten, emakumeen, gazten eta jendearen beharrak mai gainean. Eta beraz, zer gertatzen da Euskal Herria Bildu determinantea denean? Jendearen interesak mai gainean daudela eta aurrera pausoak jendearen bizibaldintza materialak hobetzen dituela. Alor sozialean eta alor nazionalean. Eta hori da gaur berriz ere
esan nahi duguna. Gure botoa determinantea denean, gauzak hobera egiten dute. Nazional ikuspegitik eta sozial ikuspegitik. Horregatik, bihar, Diputazio Iraunkorrean bide emango diogu sei real dekreto hauei. Gero, berak esplikatuko du ongi ze alorretan eta nola egingo dugun hori, Marianek, baina guk gaur iragarri nahi dugun bi idei nagusiak dira. Estenatoki bat aurreratu eginda. Determinanteak gera orain, determinanteak garenean eta gure botoa erabakikorra denean, jendearen bizibaldintza material eta sozialak hobetu egiten dira. Eta zentzu horretan, bihar, bide emango diogu, horri ere bai, Real Dekreto hauekiko baldin baditugu ere, zalantza batzuk ere, argita garbi, hobetu egiten dutelako herritarren bizitza kalitatea. Eta beraz, hori da egingo dugunak.